jakin pertsonan fisiologia ikusita bakarra gauz asko jakin ditezkela, eta ingut aipamen bat. Erabiliko duten informazioa da Luis Heiren Usted puede sanar su vida edo Sana tu cuerpo liburutik anateria, beste liburu batzuk daude, hori dena lotura jarriko ditut eta ikusi ahal izango zute. Zer da aipatzen dena, gure eskuak guri buruz gauz asko esaten jula. Adibidez, atz txikila, ni eskubilan az, orduan nire eskubiko aldia, gorputzan eskubiko aldia hemen bakit kamaran justu alrebes ikusten dela. Jakin hau, nire eskubiko belarria dela, orduan eskubiko aldia, nire eskubiko aldian don orokorrin dagoen guztiak ingo du egiteko akzioa, ematekoa, maskulinoa edo deitzen dena, ez obia delako, hala ditzen zaio, yin eta yang, nahi zuten bezala esango da, akzioa egiten duena, edo egin nahi duena. Eta ezkerra izango da, akzioa jasotzen duen, edo ekintza jasotzen duen nire aldea, alegila. Belarriakin, zehose baldin badaka belarrian, eta eskubiko belarrian baldin badaka, belarriko mina adibidez, edo ez dut egin ongien zuten, suposatu diteke eskubiakin entzun nahi dutela zerbait entzun nahi dut, eta neonek ez dut onartzen hori entzutiat, ez dut lortuko fisikoki ere ongi entzutia edo berden bezala. Eta ezkerreko belarrian baldin badakan mina, hau ezkerra da, eta ni eskubian azela oroitu, ezkerrentzat, justu alrebes omen da, ezkerreko belarrian mina baldin badakat, entzun duten zerbaitek min eman dit. Bai? Hor nola, agian neri gorra intzaidan esatia aurreko hoi esan du nahi, aizu, beste hitz batzukin esan zen ezake, edo aizu, pasiatzea jontzatzezke, edo aizu, ni nozen ere mutikan 20 metrota jontzatzezke, holako gauzak esan berrin, askotan egiten dugu, glik, iritsi, nola esango dioz, eta gaizki hartzen mago, beha gaizki hartzen mago, eta zu, zaka, belarriko minakin. Zertarako erabiltzeu belarria entzuteko, nire ezkerra aldian donak ingo du jaso, orduan kanpotik etorri zaidan zehose, edo nik horrei buruzin duten interpretazioak, nolabait min eman dit. Aukera dakazu buelta emateko, edo ez, zure esku, bale? Gauza beha aipatuko dut eskuakin, orduan eskuak behituta, bihatzak kasu honetan, atzak esaten dena, atz txikiak, ze islatzen du, atz mentala edo familia, aleia, atz hau raro dakana, xuxeneuki berrin, alako batin koska badakana, edo okertua dakana, jakintzala, edo oso mentala da, edo buruai asko maten joan izaki bat da, atz hoi dakana, edo familien bado zerbait, agian familia beak ez dakina. Normalki izaten dira, diru kontuk, aborto kontuk, errespetu faltak, gauza asko do. Zuzena baldin bado, dena ongi do, agian mentala ez da mentala, eta agian familia ez olako deskalabro berezikan ez daka, edo momentuz ez da ikusten, bale? Hau da, jakin, mentala edo familia, bi aukera. Bigarrena, nagia edo esaten duguna, hau da, konpromiso edo esaten dena, normalki harreman kontutan eta ulertzen dugu, bikotia baldin badakazu, zure bikotikin nola moldatzen za. Bihatzontan, kolpen bat edo hartzen bazu, eta erne bazaude, momentu pixka lehentxio edo tarte balenago, segun ze konexio dakazun zuen buruakin, aleia. Ez pazu meditatzen, igual bi ordo lehenostik gertatutako zerbait. Eta meditatzen bazu eta erne bazaude, momentun bertan, kolpi hartu eta momentun bertan, ostra, kompromisoa, ne harremana nola do? Orduan jakingo zu, kolpia zer dela eta gertatu zaizu, zehose pentsatzen aizinean edo zue bikotikin, edo agian kompromisoa zure lanarekiko da, edo halako proiektuarekiko, edo, eta bar, bai? Pixka bukatzin lotuko dut inkontzientikin hau dena. Hau du, bigarren atza, nagia esaten duguna, kompromisoekin du zer ikusia. Hirugarrena, agresibidadia eta sexualidadekin du lotu horren. Atzau, oso zuzenez baldin bado, edo forma rarukin baldin bado, jakin, agresibidadekin badugula joera bat, agresibu izateko nolabait, zerotik 10 normala, orokorra 5 baldin bada, gu agian betzi batin gaude, eta horren atzoi egongo da, agian okerra. Edo sexualidadekin izan diteke, eskubilan baldin bada, agian gustatuko litzaidakela
zehozei ikia edo norbatei zehose adieraztia sexualdetikan, eta ez bana ausartzen, ni moztu iteut energioi barruan, eta nire gorputzak hemen klak, zerbait nolabait somatizatu egiten du. Bai? Sexualidadia, agresibidadia. Hau, autoridadia, zu, ez, markatzen du nahi, hau da, itzitxusiak adierazten minio da, atzau, adibidez, hola, jarrita ez egiten ongi ikusten den, atz hau zuzena dakana, aldu nahi intzala, ez dakit hortikan informazio bat etzia, kostako zaio. Minio atza oso ukerra, hainaz oso ukerra baldin bado, jakintzala epaitzeko joera dola, hau ez da ongi, edo hoi horreko laberluke pixka bat eskubilan do, hau hola da, hola berluke ez, joera hoi ikasia dola. Ona da, txarra da, nahizuna da, minioz bazu onartzen, atza okerra aukikozu. Eta onartzen bazu, utxinin aukera aukikozu, atzetik ikasteko. Atza zuzenduko zaizu ez, ez da gien nien amaua, batzutan gertatzen da, beste batzutan ez, tortiko lisak kentzen dira, ziztun buruko minak kentzen dira, ziztun bistako kontu kentzen dira, gauza pila bat kentzen dira. Zuri kenduko zaizun, ez dakit, Santa Teresa, nola da, ez dakit. Segun ze gogo jartzen zuen, segun zen bateko zintzotasunak zabiltzen zure buruarekiko, eta barta. Bueno, aipatu dut eskubuko atzak. Zer da gertatzen, adibidez hau, hemen esan dut, inkontzientikin lotuko nula. Konpromisua da eskubiko atzan, eskubiko atza, atznagila, nik bestekiko duten konpromisua, hau da, nola baita esateko, lehenengo planon. Lehenengo planon esan dut, aurreneko pausua, hola ulertu iteke, ja. Gure inkontzientintzat, oroitu hontaz, gure euneko 88 horrentzat, ez do besteik, ez do beste inor. Orduan da, zurekiko harremana gustatzen zaizu nola tratatzen zan, gustatzen zaizu nola mimatzen zan. Ez bazaizu gustatzen, ez da ongi ongo, edo kolpikor hartuko txuzu. Ez da nahi iritzia, ikusiko zu. Eta ezkerrin izango litzake gauza berdina minio jasotzen duna, bai? Hau ez dut esan. Hau da, kariñun edo goxotasunan atza. Nei gustatuko lik ez, da txikitan iten duguna, ez abin sartzen duguna, eskubiko atz lodila izango litzake, gustatuko like zuri nere maritasuna adieraztia, ez du zerti bikotia izan ber, nei gustatuko like, adibidez nere kasuna, konpartitzea gustatzen zait. Horren, konpartitzea non jarriko nuke, epaietik konpartitzen baut, hemendikan. Konpartitu bestei gabe hemen ikemanden baut, hemendikan. Mino, kolpen bat edo hartzen baut hemen, edo atzau ez bado ongi izan edut, natural, nola izateko, ez nik neburuai eiotuzten gizarte honetan konpartitzen, nire kaso nahinaz, Adibide behiore izan jak, da adibide bat jartzatik. Nolabait, zure burua zikiatzen aiza, kariñua eskaintzeko momentun. Eskubai buruz itzain dugu, ezkerra. Kariñua jaso, epaia jaso, zu izan zaitezke epailia, ez? Hoi ongi, hoi ez da ongi, hoi bai, hau hola da, ez dakizue bai bestekiko, eta oso gaizki eman zukiko hola izatia bestik. Azkenin, oroitu ez dola besteik, zu epaia baza normalki, hau ez da oso ongi ongo. Azkenin zure buru epaitzen zu. Bestiri eskaintzen jozun gauza bea eskaintzen jozu zure buruai. Horren, agresiboa baza, zure buruarekikore agresiboa za, Eta agresibidatia ongi emantzen ezake, edo ez. Gustatzen zaizun, ze harreman jasotzen zuen zure aldetik, bai edo ez. Eta, txikila, mentala edo familia dena. Bai? Balio baldin badu, aprobetxatu.